nahiat el hatzmi emakume katalana da, jatorri bere berra duena, la hija extranjera, eta kontatzen du 18 urteko neska baten historia, eta bukatu ditu ikasketak, bukatu du zera, batxilergoa oso ondo gainera, eta orain erabaki bat hartu behar du. Ea, jarraituko duen ikasten, edo eskonduko den bere lenguzu batekin, Marokoko lenguzu batekin bere amak proposatzen dion bezala. Ez dut esango zer egingo duen, ba, irakurtzen baduzue, spoilerrik ez egiteko, baina hemen ikusten da nola bi patriarkatuek, amarenak eta gizarte honetakoak, borrokatzen duten eta neskaren gorputza da ba, zelaia ez, zelaia. Eta ua, ba, potentea da konturatzea ez. Gustatzen bazaizue liburu hau, urrengoa da hau, Madre de leche y miel. Eta orduan, hemen kontatzen da amaren historia, neska horren amaren historia. Nola bizi izan den Marokon, eta, bueno, zer suposatu duen ona etortzeak, ez, Kataluniara etortzeak, eta bueno, ba, nola moldatu den, nola kudeatzen duen, ba, bere patriarkatuan ikasitakoa, ez, ba, gizarte berri honetan.